batzuet, egan motorbarik. Egan motorbarik solkatzen duz bitaldetan. Aire baino gehiago pixetan denak da aire baino gutxiago pixetan denak. Aire baino gutxiago pixetan denak diz, zeppelinet eta globe. Globe aire beratute gora zeppelin. Zeppelinet barren daukonen dioz. Da aire baino gehiago pixetan denak, horren barron bitaldez. Pilotu baino gehiago pixetan denak da gutxiago pixetan denak. Pilotu baino gutxiago pixetan denak diz, eta parapente da ego zurun, hoxe da. Da pilotu baino gehiago pixetan denak, planatzailek. Da guzentan gora parapente da delta itxeka, dauz magara ezberdinek. Etzida lehie, mendir egon batean imitxiek, edo kruzeretan horretan imitxiek. Ekipamendue, parapente kaskoek, arnez edo alkizek, mendikarrokak, guantiek da antiojok. Da egaldize, eguraldize buruz, diferenti izenek. Da gehiago edo gitxiago tardago da gehienez, 5.000 eta 6.000 metrore egaldu. Nola igatzen da, mendita ontzar baten gainean ibiltzezera, horre gaztezera da, aire korrontetik gutezera, nera gaztezera. Da, aterrizio, aire korrontetik urtemuzera, orkutzeri aurrera zemitzatetik. Da, ez da gaiztizen, benagoko bidezen gauzak gaiztezuz, momentuta, eta gero egan etxi eta gaudea. Da, arriskuek, ez dago arriskurik, leku ziur bat egin. Zeinek alturak gehiago egiten dau? Dana kantzena. Globo. Zeran, maretzen dabe hori gauzu. Zeran, maneja hori. Diferente da, abako txabene dela. Baina saldu alarietan edo bat ematena. Alarietan da, Zeran puztutzen dabez aireku? Zeran puztutzen dabez? Puztu zein Hori globa, bizeia zelan. zelan puztu? Puztu ez da. Puztu. Eza oso bat batzuk egokoan eta bestia. Aixi berotuta egin. Aixi berotuta. Zerran. Globo zera zelan bajatzen da. Berotasuna motatu. Oie, Zu eruten da ez da, blogu begian. Zero bizkitzen. Zeran ikoten dizkoru? Zertzu. Dago. Aire berotuta. Oizu. Zer iban? Inglisen egin zelakutan. Iker bilizan. Non? ala bezala. Ez, parapente. Non? Parapente. Familia Fashion. Stein. Luxan trakomirako. Gineak hau da, ez? Bire monitorra bera badakila zelan da eta atzien patente modu. Bai? Txili edo desarteko. Zer Zer, Ni montan nintzen olako batek